Bale, zure ipuñe da, orduen. Esan, estrella. Etxe batean 8 baloi daude. Eta beste lagun bat, baloi bat lapurtu dio. Bale. Eta Bai, gero ez horrela. bale. Orduen, 8 baloi dituzu eta bat kendu, ezta? Egin behar duzu, ez? Eta zelan egiten da ken hori? 8 kendu bat. Zelan egingo duzu orduan? 8 kendu bat. Bat kendu diozu? Eta zema geratzen dira? 7. Hori da, kontatua 7 irtetzen dian hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oso ondo.